Santiago, fedearen iturri eta hasia. Joan apostolu eta Betsaidako arrantzalearen ana izan, Zebedeoren semea zan. Jesusen gandik oso gertu egoan apostolua izan be, bere anaiagaz eta Pedrogaz batera, Jairoren alabaren bizturaren lekuko izan zan. Itxuraldaketa gertatu zan mendian egoan eta Getsemanin jaunagaz esnak egoten eta otoitz egiten saiatu zan. Gure lur honetan Santiagoren eguna ospatzean, Eleixaren jatorri apostolikoa gogora ekarten dugu. Jesusek bere jarraitzale bihurtzeko, bere ondoan ikasteko dei egin dutzan norbait da apostolua. Gonbitea onartu eta Jesusen ondoan ikasi ondoren, espirituaren indarraz, lekuko bihurtu eta Jesus berbistua, salbatzailea eta jainkoagaz, adizkeratutako gizadiaren jaunadala hotz egiten dau. Danok lez, apostolua pertsona ahula da eta askotariko tentazioak izan leikez. Hori holandala, apal eta errealista da, eta bere indar eta gaitasunetan ez ezik, deitu eta bialdu daunaren grazian jarten dau bere uste osoa. Santiagoren inguruan bendetako usadioa dago bideari edo erromesaldiari lotuta. Banaka eta alkartean, fedean, astearen parabola bikaina da. Bizitzea, bidea egitea da. Urratsak emotea, gerorantz jotea. Horregaitik, ordu luzez erromez doanak erraz ekiten dutzo bere bizitza hausnartzeari. Gauzei lotzeko aukera dogula, bizi baldintzak hobetzeko moduan gagozala konturatu gaitekez, baina alandabe bide batez gagoz hemen. Errealitataren bizipena beti da esperientzia positiboa. Bideanera guztietako zailtasunak agertu daitekez, baina bideak helmugara garoaz. Helmugak baino ez deutze zentzuna emoten eguneroko ahaleginei. Bizitzako helmuga ez da apostoloaren hilobia. Biziaren jaunagaz, maitasunaren jainkoagaz bat egitea baino. Horren, esperientzia bizi izan dauanak, beste modu batera antolatzen dau gero bizitza. Bizitza zentzuz beteten da. Gure anai arrebak bidelagun duguzala, Jesu Kristoren ondoan eta beraren gandik ikasita, jarrerak egoistak eta asmo individualistak atzean itzi eta bihotz zabaltasunez jokatzeko eta biziadanen onerako emoteko gaitasuna izan behar dugu. Horixe esan duzku gaurko evangelioak. Santiagok jaunaren galdera aldi berean erronka sana, entzune ban. Edan leikezue nik edango dodan kaliza eta nire bateoaz bateatu zeinkie? Baietz erantzune ban. Horixe izan zan bere handitasuna eta ez bere handinaiak eskatzen utzan lez privilegiozko postuak izatea. Jainkoaren erreinuan
benetako handitasuna zerbitzuan erakusten da, baita aginpidea dogunean be. Galdetu deiogun geure buruari, zeren bila ari gara eleixan? Eskuman ala eskerrean jartzea da bilatzen duguna? Danen artean azken egiteko gauza gara? Danen zerbitzare izaten ahalegintzen gara? Eleixatik Jesusen berbea entzun eta bere eredua jarraitzen ahalegindu gaitezala, zerbitzatuak izatea, ez ezik zerbitzari izatea, izan daitela gure helburua, eta benetako postasun eta zoriona bilatu daiguzula, danen esanetara jarriz, eskatuko dugu Eukaristia honetan. Holan izan daitela.